paione, eta tomatiak, zer, noizko. Dator, aste honetan, astero bezala, ostiralerako. Doia jabizatuko diote. Aha, bai. Eta ni WhatsAppen jarriko dut aldean, noizko eta nun eta zer dutarako. Eta gero bakoitza jarri dezala zenbat behar du. Vale, ni saiatuko. Ya sabes que a veces no puedo, baina ni jarriko dut, noiz... Bai, lasai eta... El último pedido super ona, zen, Ba, larun bat gaueko ekaitzarekin, gauean sistema izorratu egin zitzaion, eta gau guztia goizoko 11 arte pasazten konpontzen. Eta horregatik ez dugu no vamos a hacer tomates? Baingoz badauka, bai, konpontu duta badauka. Baina gure aldiak ez du laguntzen. Ja. Eta horrekin dago pezkatuta.